Bueno, ni Rafa Otero naiz, Itxasmendiko sortzaile bat. Eta ni Jose Zelaiaran, aurten direktiban nago, Itxasmendiko elkarteko direktiban, Pasaido ni behanen gaude. Euskaraldia guretzako euskara indartzeko tresna berri bat da. Ikusia dago azken urteetan, naiz eta jende gehienak euskara jakin, herri honetan behintzat erabilpena oso txikia da. Joan den urtean, Itxasmendi elkartea herriko beste entitate askorekin batera euskaraldia antolatzen parte hartu zuen. Erabaki genuen euskarari behar duen lekua ematea. Konturatu ginean, hainbat jende, ostia, honek bat zekien euskara. Eta ne beti baita agurra ere egiten dion erdera. Eta, ostia, bai ulertzen idena da. Eta hori, polita da eta gainean ikusten pausotxo hori mandala. Entitate bezala parte hartzen dugu, lehenengo gauza gure estatutotan euskara eta euskal kulturaren aldeko elkarte bat delako. Baina eta egia azkeneko nahiko urteetan akta guziak eta paper guziak euskaraz egiten direla, normaltasun osoz. Gertatzen zen, batzar nagusian adibidez, naiz eta gehiengoak euskaraz jakin, beti ere erderara jotzen zala. Iaz eman zan pausotxo hori, esan genuen euskaraz hitz egingo zala da, euskaraz ez zekile nahi, itzuliko zitzaiola erderara, hola egin zan, nahiko ondo atea zan, eta pauso hori berriz eman nahi dugu, baina indarra eman nahi diogu belarri presteko pertsonajeari edo. Hartu dugun lehenengo erronka da, datorren euskaraldirako direktiba arigune bezala azalduko dela. Argi dakagu, euskararen alde egoteko, euskaraz bizi behar dugula. Eta pauso hori ematen lagundu nahi dugu. Eskatuko diegu gure bazkidei pauso hori emateko euskararen alde.